1988ko irailaren 8an argitaratu zen Euskonews and Media, ondoren Euskonews izango zena. Euskarri elektronikoan, zientzia, kultura eta euskal gizarteari buruzko aldizkari aintzindaria. Nola sortu zen proiektua? Bueno, proiektua ez da berez ez sortu horrela, baizik eta gu ja Eusko Ikaskuntzan ari ginen digitalizazioko munduan, ari ginen izate baterako Eusko Ikaskuntzaren argazki fondoa ba, benetan zera, tratatzen eta digitalizatzen eta otu zitzaigun. Beste urrats kualitatibo bat eman behar genuela, eta otu zitzaigun ere izan behar genuela, edo pentsatu genuen izan behar genuela aintzindariak, ez da. Eta, bueno, pues besterik gabe, apur bat ikusi zer zegoen sarean, oso sare oraindik astapenetan zegoena, eta poliki-poliki ba, diseinatzen joan ginen izan zitekeena. Esan duzun bezala Euskonewsen media, deitu genuen, edo titulatu genuen hasiera batean, izan ere eman nahi genion, ba, indarra edo eman nahi genion lehentasuna ba, mediari, ez da? Uste genuen ba, aldizkari bat kokatu behar zela, nolabait edo alderatu behar zela, ba, orduan Eusko Ikaskuntzan jorratzen ari zen ba, mediako zera, lanarekin, eta hori izan zen lehendabiziko puntua edo abia puntua. Euskonews azkar egonkortu zen eta edukiak zabaldu zituen audientzia handitzearekin batera. Zein izan ziren arrakastaren gakoak? Bueno, arrakastaren gakoa, nik uste dut, lehenak izatea, ez da? Guk eman genuen, golpea, gu urten ginen, zea lehenak sarera, eta, bueno, inorketzuen espero, ba, bueno, hain irudi zaharkitua zuen Eusko Ikaskuntzatik alako proiektu aurrerakoik urten zitekeenik, ez da. Eta hori izan zen, ikustu dut, gainontzeko guztiak apur bate geratu ziela, zera, ez da, harrituta guke lortutakoarekin. Eta gero poliki-poliki joan ginen, eta nik uste dut, epon norren da biziko asteetan, ma, gure irakurlegoa oso txikia, oso murritza zen, ez da, baina poliki-poliki joan ginen. Eta hori, bueno, biderkatzailea da, azkenien biderkatzaile gertatzen da ba, lorpena. Eta uste izan genuen orduan ere, ba, gero eta hobeto ari ginela, hain zuzen ere, gero eta irakurleria handiagoa genuelako. Euskonewsen sorreraren helburu nagusietako bat euskara interneten kokatzea izan zen. Nola lortu zen? Bueno, hori, bueno, guk esperientzia bagenuen, ez da Eusko Ikaskuntzan euskararen presentzia gure publikapenetan ez zen hain handia. Baina hori gertatzen da edozein tokitan, ez da, izan ere lehentasuna beti ematen zaio gehien irakurtzen den beste hizkuntzari. Virtualtasun edo elektroniko izatea euskarri horrek ematen zuen aukera hain zuzen ere ez genuela tokian inbertitu behar, ez genuen paperean inbertitu behar, ez genuela gastu gehigarririk publikapenean, ez da. Orduan horrek ematen zigun aukera ba, bi hizkuntzak ipintzeko eta orduan lehentasuna eman genion hain zuzen ba, euskeraz iristen zitzaigun lana guk nolabait promes egiten genuen eta ba, itzuli egiten genuen egileak berak nahi zuen hizkuntzara. Eta horrela lortu genuen ba, beste publikapenetan, Eusko Ikaskuntzaren beste publikapenetan baldin bazen
euneko bi, iru, euskararen presentzia, ba, gu lortu genuen ja, ba, porcentaje esan guratxua, ez da, amabost, hogei bat, zera, izatea euskararen presentzia gure aldizkari elektronikoan. Horrek zer esan nahi du? Ba, bueno, hain zuzen, ba, beste urras bat eman genuela euskararen normalizazioan medioetan. Bi mila bian kosmopolita sortu zen, euskal presentzia munduan zabaltzeko. Zer balio izan du eta du kosmopolitak diasporaren komunikaziorako eta ezagutzarako? Ezen harrigarria izan, kosmopolita ateratzea, izan ere gure irakurleria gehien bat atzerrian edo zortzigarren lurralde horretan zegoelako, ez da. Nik uste dut, bai Argentinan, bai Estatu Batuetan, eta bar, genituen irakurleek, eurek eskatu zutela euskatu, edo bueno, eskatzen ari baino, nolabait behar zuten olako zera, ez da, euskarri bat, olako bitartekari bat, ba, euren planteamentuak ere egin alizateko euskal gintzan. Orduan, hau beste urras bat izan zen. Gu genuen euskarri hori, gu genuen Euskonius, eta normaltzat hartzen genuen, edo hartu genuen, ba, kosmopolita hori ateratzea. Berehala lortu genituen kolaboratzaileak eta gurekin ados zeuden ba, idazle eta ikerlariak, eta batu. Besterik ez genuen egin behar gure proiektura.
Euskonewsen beste ekimen bat izan zen herrialdeko pertsonaia garrantzitsuei bideoelkarrizketak egiteko fondoa sortzea. Askotan, gaur egun testigantza historiko errepikezinak dira. Garbi genuen bazirela besteak beste personaje historikoak nolabait finkatu behar genituenan. Ez bakarrik idatzian baitzik baita ere audiovisualetan. Eta, bueno, horri ekin genion, eta benetan lortu genolako funts bat garrantzitsua. Gaur egun, ezina, izango litzateke lortzea bere garaien lortu genuena. Eta honetaz esan behar dut, izan zirela horren kontra jo zutenak. Pentsatzen zuten, nolabait sartzen ari ginela mundu, ez dakit, abstrakto batean edo, eta nolabait gure gurdiaren gurpiletan makilak sartzen aritu zirenak. Nik uste dut denborak eman digula arrazoia, eta funts hori hor dago, lekukotasuna hortxe dago, eta bueno, nik esan dezaket noizian behin eta lantzean behin nahiko altua, elkarrizketa horiek berreskuratzea errealitate hutsa dela. Gero eta gehiago erabiltzen ari direlako. Ja, gogoratzen dut, modu berezian esate baterako Setien gotzainari egin nioen, hortarako prestatu behar izan nuen ere burua teologian eta hainbat materiatan ni erabat lego nituenak. Non gustatuko litzaizuke ikustea Euskonews hurrengo urteetan? Ni hemen hauen bitartean, nire ondoan. Eta gero jarraitu dezala bidea. Jarraitu dezala, nik badaki jakin Eusko Ikaskuntzak orain daraman bideari eusten baldin badio, Euskonews ere hor egongo dela. Nik ez dut uste gaur egun bereiztu daitekeenik Eusko Ikaskuntza eta Euskonews, nik uste dut paraleloan doizela, eta bata beste kenduta ezin daiteke ulertu. Amaitzeko, zerbait gehitu nahiko zenuke? Bueno, neri egiten ari zait elkarrizketa, baina nik uste dut Euskonewsetik jente asko eta jente on asko pasatu dela. Eta noski denak aipatzea ezina denez gero, ni bakarrik aipatuko ditut bi nirekin batera proiektuan hasi zirenak, eta horiek dira Arantxa Kuesta eta Kote Ormazabal, dudari gabe hirurok osatu genuen nola baiteko zelula bat, eta gero horrek eztanda egin zuen eta hainbat tokitara iritsi zen, ezta.